Zatiki algebraikoekin jarraituz, tutorial honetan, zatiki algebraikoen arteko batuketak eta kenketak nola egiten diren ikusiko dugu. Beno, batuketak eta kenketak zatiki arruntekin egiten genuen bezala, bai, zatiki algebraikoekin ere, prozedura berdina erabili beharko dugu. Orduan, ematen genituen pausoak hemen laburdu dizkizuet. Lehenengo, pauso izango litzateke izendatzaile berdina jarri bi zatikiei. Bai, honetarako, izendatzaileak faktorizatzen ditugu lehenengo, gogoratu horretarako faktore komuna ateratzea eta biderkadura nabarmenak erabiltzen ditugula. Behin faktorizatuta ditugunean ja, izendatzaileak, zatikien beko parteak, izendatzaile komuna lortu behar dugu, bai, dauzkagun faktore horien artean, aukeratzen ditugu faktore guztiak, bakoitza bere berretzaile handienarekin, eta honela ja izendatzaile berdina edukiko genuke, bai, MKT. Bale, bigarren pauso batean behin izendatzailea berdina daukagunean, zenbakitzaile bakoitzari biderkatu beharko diogu izendatzailean falta zaioana. Bai, izendatzaile berri horretan falta zaioana. Ondoren, ja, izendatzaile berdinak edukita, eragin dezakegu, hau da, batuketak eta kenketak egin ditzazkegu, eta gero, emaitza zatikia edukita, ja, batuketa eta kenketa eginda, laurreko bideoan ikusi duguna, albada, simplifikatu beharko litzateke, bai? Bale, guazen ikustera, hause, adibide hauekin, bai? Lehenengo, zenbaki arruntekin egingo dut, ikusteko nola gero, zatiki algebraikoekin berdin egiten den, bai? Orduan, hemen ditut, bi zatiki elkarrekin batzen, orduan, izendatzaile berdina jarriko diet, baina lehenago, izendatzaile berdina jartzeko, faktorizatuko ditut, bata zein bestea, bai? Orduan, badakit, 27 dela, 3/3. Eta 45 dela, 9/5, hau da, 3/2, 2/5, bai? Bale, eta zenbakitzaileak berdin, momentuz, bai? Orduan, behin izendatzaileak faktorizatuta, bi horien artean, MKT edo multiplo komun txikiena topatu behar dut, bai? Orduan hartzen ditut, agertzen diren zenbaki guztiak, bai, faktore guztiak, bakoitza bere berretzaile handienarekin. Orduan, zeintzuk hartu beharko ditut? Lehenengo agertzen dira 3 eta 5, bai, bi izendatzaileetan agertzen diren zenbaki dira 3 eta 5, bai, besteari ere be, 3 eta 5. Eta orain, 3-ren berretzailerik handiena, ikusten dut dela 3. Eta 5-en berretzaile handiena, dagoen moduan geratuko litzateke, bai? Badaukat ja izendatzaile komuna bi zatikietan, orduan orain egiten dudana da, lehenengo zatikian 3/3 neukan, orain 3/3 2/5 egin badut behan, 2/5 egin dudanez behan, goian ere egin beharko dut 2/5, bai okidea lortzeko bederaz 5 neukan 2/5, 25. Beste zatikian, bai? Hemen 3/2, 2/5 daukat. 3/3, 2/5 jarriko badiot, bai? Egin dudan izan da, 2/3 egin dut behan, beraz goian ere 2/3 egin beharko dut, orduan 4/3, goian 12 geratuko litzaidake. Ja, izendatzaileak berdina direnez, 25 gehi 12 batu ditzazket, 25 gehi 12, 37 da, eta izendatzailea dagoen moduan, bai? Kasu honetan, zatiki honetan, 37 zenbaki lehena da, beraz ezingo du simplifikatu, orduan besterik gabe, egingo duana da, beko partea eragin, bai, goian geratuko litzaidake 37, eta behan 3/3, 2/5, 135, bai? Hauz izango litzateke, zatiki arrunt batekin, batuketak eta kenketak egiteko modua. Beraz, orain, zatiki algebraikoekin ikusiko dugu nola berdina egin beharko dugun. Bai, orduan, lehenengo, esan dugun bezala, bigarren adibide honekin hasiko naiz, izendatzaileak faktorizatu beharko ditut. Orduan, lehenengo zatikiean, 3x gehi bat daukat goian, eta behan izendatzailea faktorizatuko dut. Kasu honetan, x berbi gehi x ikustu dut, x faktore komun bezala atera dezake dela, eta lehenengo batu gaian geratuko zaidala x, eta bigarren batu gaian bat. Badokat izendatzaile hori faktorizatuta. Bigarrenean, 5 daukat goian,
eta bekoa berez faktorizatuta dago, ez? X gehi bat bider, berbi da X gehi bat bider X gehi bat, utxiko dut horrela, bai? Ulertzen delako dela X gehi bat bider X gehi bat. Orduan orain, zera egingo dugu? Bi hauen artean MKT, orduan MKT egiteko, bakoitzari jarri beharko diot, bale. Agertzen diren faktore guztiak, beraz, lehenengo zatikian agertzen diren faktoreak dira X eta X gehi bat, bi faktore hauek, eta bigarren zatikian agertzen den faktorea da X gehi bat ja jarri duduan abe bai. Beraz, orain, faktore bakoitzari, MKT denez jarri bat diot berretxaia handiena. Xen berretxaia handiena dagoen moduan, baina X gehi bat agertzen da berbi. Beraz, hau izango litzateke, bi izendatzaile horien arteko multiplo komun txikiena. Bestean ere, beste zatikean izendatzaile bera jarriko dut. Eta orain, goiko zatian, begiratu behar dut, zatiki bakoitzari zer aldatu diodan behan, zer biderkatu diodan behan, goian ere biderkatzeko. Orduan, lehenengo zatikean neukan, hemen neukan, X bider X gehi bat. Orain, jartzeko X bider X gehi bat berbi, behan X gehi bat biderkatu dut. Orduan, goian ere bai, biderkatu beharko dut X gehi bat. Goian neukan, 3X gehi bat, eta esan dut biderkatu behar dudala X gehi batekin. Bale? Horrela ongo litzateke. Eta bigarren zatikian neukan X gehi bat berbi, bai? Eta orain jarri duan izendatzailean daukat X bider X gehi bat berbi, beraz X biderkatu dut behan, orduan goian ere bider X egin beharko dut, orduan bost daukat bider X, bost X. Ondo da. Jarraituko dut hemen hurrengo lerroan. Orduan, orain izendatzaile berdina daukadanez, goikoak eragin ditzazket, behan izendatzaile berdina ja jarrita daukat, X bider X gehi bat berbi alegia, eta goikoa eragingo dut. Orduan, lehenengo zatikian, 3X gehi bat bider X gehi bat, egin barko dut X gehi bat bider X, gero 3X bider bat ere bai, gero biderkatu barko dut bigarren elementua honen lehenengoarekin, eta honekin, bai? Orduan, hasiko naiz apurka-apurka. Orduan, 3X bider X, 3X berbi. 3X bider bat, 3X. Orain, bigarren elementua bata, biderkatu beharko dut bider X eta bider bat. Bider X eta bider bat. Eta, gehitu behar diot, bigarren zatikian ja, jarri dezaketara zuzenen hemen, izendatzaile berdina daukadanez, gehitzen, bai? Orain, goiko polinomio hori eragingo dut, hasiko naiz maila handienetik, 3X berbi, bakarri daukat hori, 3X berbi, orain X-ak baditut, orduan 3X berbi hartu dut, X-ak ditut 3X, gehi X lau X, gehi bost X, bederatzi X, orduan bederatzi X, eta gero geratzen zait gehi bat. Bale, zati X bider X gehi bat berbi. Kasu honetan ja, eragiketa batuketa eginda egongo litzateke, eta fijatu behar naiz, simplifikatu daiteken, faktore komun atera, eta bar. Baina kasu honetan ja, ikusten dut ezin dudala ezer gehiago egin. Goiko polinomio hori ezin dudala gehiago faktorizatu, beraz ezingo dut simplifikatu, beraz, gure emaitza honelase geratuko litzateke. Bale, hauzi izango litzateke, batuketak eta kenketak egiteko modua.